Gaur ekuazio sistema ez linealak ebazten ikasiko dugu. Zeintzu dira ekuazio sistema ez linealak? Hemen ditugu bi adibide. I ber bi, x ber bi izateagatik ez lineala da. Hemengo espresioa bigarren mailakoa da. Eta hemengo ere bai. Hauek ere ez dira linealak. Zergatik x erro baten barruan dagoelako. Bakarri lehenengo ekuazioan, baina orduan ja esaten da ez direla linealak. Eta ze metodo erabiliko dugu halako sistemak ebazteko? Orokorrean ordezkapen metodo da erabilena. Hala ere, ebazten hasten garenean ikusten dugu zein den interesgarriena. Ebaz dezagun sistema hau. Beti bezala, lehenengo urratsa izango da sistema prestatzea. Ez dago prest, zergatik? Espresio hau ez delako guzti simplea. Beraz, bos gehi x ber bi egitea izango da emango dugun lehenengo urratsa. Goiko ekuazioa dagoen bezala utziko dugu. Ikarratu gehi bat berdin bi x karratu. Beko ekuazioan bidergaketa berezia egingo dugu. Bi x karratu berdin hogeita bost gehi 10x gehi x karratu. Eta aukeran kenbi. Ekuazioa nolakoa diren ikusita, badirudi berdinketa metodo erabiltzea dela egokiena. I ber bi ekuazioetan askatzeko moduan daukagu. Lehenengo ekuazioan, I ber bi x karratu ken bat izango zen, eta bigarren ekuazioa, I ber bi simplifikatuta x karratu gehi 10x ken barkatu gehi hogeita hiru. Eta hori dena zati bi izango da. Berdinketa metodo aplikatuta lehenengo espresioa berdin bigarrena egingo dugu. 2x karratu ken bat berdin x karratu gehi 10x gehi hogeita hiru, eta hori dena zati bi. Geratu zaigun bigarren mailako ekuazioa ebatziko dugu. Horretarako izendatzailea kenduko dugu eta dana atal batetara pasatuko dugu, ze ataletara lehenengo atalera. Zergatik x karraturen koefizientea handiagoa dalako lehenengo atalean bigarren baino. Geratu zaigun bigarren mailako ekuazioa ebatziko dugu eta soluzioak hauek dira. X bat berdin bos eta x bi berdin minus bos eren. Minus bos eren. Hauek dira ekuazio honen soluzioak. X bakoitzak bere bikotea izango du. Nola lortuko dugu x bakoitzari dagokion edo dagozkion bikoteak? Lehenengo soluziorako x bat bost denean hartzen dugu ekuazio simplena, lehenengoa, eta ordezkatzen dugu. Beraz, geratzen da, I karratu berdin, bi bider bost karratu hogeita bost ken bat, berrogeita bederatzi. Orduan, iren balio posibleak bi dira. I bat, erro berrogeita bederatzi, hau da, zazpi, eta I bi, minus erro berrogeita bederatzi, hau da, minus zazpi. Hemendik, bi soluzio atera dira. X berberarako, I bat edo I bi. Antzera gertatuko da x bi minus bost zati hiru soluzionekin.
ekuazio honetan ordezkatuta ikarratu izango da. Bi bider minus boseren karratu, parentesen artean, ken bat. Beraz, zera daukagu. Bi bider hogeita bost bederatziren, berrogeita hamar bederatziren alde batetik, ken bat. Zeratzen da, berrogeita bat, bederatziren geratu da. Eta karratu hause baldin bada, iren beste bi aukera gertzen dira. Irudituko duguna, berrogeita bat zati bederatzi, balio positiboa, zenbaki positibo bat, eta lau deituko duguna horren kontrakoa. X honetarako iren bi balio posible agertu dira. Orduan, zenbat soluzio ditu sistema honek? Bat, bi, hiru eta lau. Lau soluzio. Idaz ditzagun, lehenengo soluzioa x bos y zazpi. Bigarren soluzioa x bos y minus zazpi. Hirugarren soluzioa. Hemen daukagu bikote bat, eta hemen beste bikote bat. Hirugarren soluzioa x minus bos eren y berrogeita bat barkatu, behatzi hori errotik ateako dugu, zati hiru geratuko da. Eta laugarren soluzioa bikote hau, x minus boseren, eta y minus berrogeita bat, hori zen, zati hiru. Beraz, lehen esan dugun bezala, lau soluzio. Orain zu, aurkitu ekuazio sistema honen soluzio guztiak.